musika egin dezagun. Musika tresna. Ze humore txosnatu zaren nerea. Zator, zein da zure musika tresnarik kutxunena? Arpa. Arpa? Bai, zuri arpa jotzea gustatzen zaidalako. Oso seriori naiz, Zator. Ba, trompeta ikasi nahiko nuke. Trompeta jo, turu. Baina uste duzu, ongi moldatuko naizela? Ez. Zergatik diozu hori? Ba, trompeta jotzen duzun bitartean, ezin izango duzulako hitz egin. Kontxo, naiz ni arpa jotzea gustatzen zaion bakarra, Arpa ez, niri bateria gustatzen zait. Ba, zergatik ez duzu, sukaldeko ontziekin bateria bat egiten. Bai, ezagutzen ditut, zukarrikoa egiten, baino zarata gutxiago ateratzen duten bateriak. Kaixo polita, zer moduz? Kuku. Gure musika tresnari kutxunena zein den esatenarekinen. Niri trompeta gustatzen zait. Eta niri bateria. Ba, niri biolina. Biolina jo, Ni. Bai, instrumentu horrek unkitzena, pentsa. Baletare asko sobeki entzatzen dut, biolina musika ekintxak. Ba, orain, biak batera egitea baino ez zaizu falta? Biak batera. Bai, biolina jo eta baleta dantzatu. Eneko ez baina astok lortuko luke hori. Lortu zer. Ba, biolina jotzea eta baleta dantzatzea. Zer da hori ni bezalako artista batentzat. Paristik datorren artista. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita unkere. txindatanik jotzen dut. Txindata. Asto, badakizu non dagoen Paris? Jakina, txinan. Txindata. Txindata. Oso nada. Txina. Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETB Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.